Usaian baino beilari gutiago udauntan Doneiakue bidean, Donibane Garazi aldean, Uztaila eta Gorrilean 200 bat lagun bataz bertze egunean, aintzineko urte eta baino gutiago. Menturaz Olimpiar Jokoak eta bidaiatzeko prezioen emendatzearengatik. Burubilaren lehenean 400 bat beilari berriz ere, askatasuna, poza eta lasaitasunaren bila, zeren zer ematen du Xuxen bidean barna ibiltzeak? Bidean zilaik, ez bazira mintzatzen, ez bakotxak bere itentu burian heldu zauzkitzu lehengo gauzak. Nolaz hor bide hortan, nik hori zautut, bakizu, ez dakit, nolaz. Zemetek iten dute familian norbait hiltzelarako, harendako. Beilariak errezebitzen du, erresuma guzitakoak. Amerikanoa, frantsesa, biztan dena, gero badea Letoniatik bazien eta Hong Kong, Koreatik eta erresuma guzitaik badea. Azken urteotan anitz Korea beherekoak biztan dena ezen urtekoak, heke iziari eta maite utehunat piaia hori itia, behila hori. Eta hendako urgunetik diten dienak zinez Elizako jendeak dira, kusten du gazteatzu, galditen dute meza badenez, ageri da. Gutiz bera, hitanoi bat erresuma, hitanoi bat nazionalitate badira, pasatzen dienak. Gerotak gehiago bada, Xino eta Vietnamien eta baite gehiago heldu da, gerotak gehiago, asiatiko gehiago. Heldu dira, zaket, diru gehiago ingein, sos gehiago ingein edo? Urrunetik heldu dena, sosekin heldu da. Urbilekoa da gutixoekin. Mundua dato, urtean kasik 60.000 beilari Garazi aldean. Egun badira egunak, boste egun pelergin hemen pasatzen denak. Jende goxoak, jende charmantak. Lehenik galditen du bautenez pasaporte erten den bezala kredenzial peregrinoen eta nola errain dut karneta. Behen izena sartzen dute, eta egun guziz, tampona ezartzen dute, beren finitu hartio, kompostela adio. Batzu binaka, irunaka edo taldean, baina batzuek bakarrik egiten dute bidea. Gero, Garazitik duiten dielaik ez dira bakarrik. Hara, zeit spezial da. Itxaso bazterian zielaik, ondokoari ez duzu kasu iten, bena bide hortan adiskideak iten dutuzu. Urte osoan 200 laguntzailek lan egiten dute txandaka hemen, Donibane Garaziko informazio bulegoan, eta anekdotak ez dira eskaz. Egun batez, nik ukandut Iraniatik helduten gizon bat. Ta galditen diot, zu Iraniakoa, musulmanazia, bai, musulmananiz, bai. Eta jakiten aldut, zendako iten duzun bidea. Nik Iraniara niz, eta ez dut Arabi Sauditat duten ahal. Iraniarak xiitak dira, Arabiakoak sunitak. Nik ez dut iten ahal ene bidea alamek. Ordean ene bidea hemen egiten dut. Bai. Badira, ahunt giristinok egiten dutenak besteatzu. Eta kuriostatez, mena abiatzen deinak edo bizpairu aldiz edo iten dutenek erten dute, beti berriz partitzeko emeia, eta guke hala gertatzen da. Ez hau iten dugu, nagio iten dugu beneguna oso elgarrekin, eta gero ez dugu ikusten bihamunean, edo berdin antik hiru lau, zorzigo egunean berriz ikusten ditugu, eta zumetzu joan dira fitio, bestatzu, eta gultixoa edo, bon. Eta hat ahiatzean, badira jendeak nigarrez hasten dienak, honbeste egunen bidean ibileta badadenetak beste atzu lujian, zeit partikular da. Bakotxak bere bidea, baina dendenek atxikimendu bera. Ene retreta hartu dutuek bihamunean joan iz biderat.
aspaldian egan nuen, buruan nuen eginen duela, eta enemazteekin jingia. Denboraikin, mandu denbora, 30 egun egiteko, tranquilki. Maite du kurritzia, mena jakinez goizo hasiko ginen hamestetan hoi adinean, ez gira, txahartiak unisa hartzen ari, mena gazteak kustentuglaik arrazoin dute egitea, mena zeit partikular da, guk publizitatea egiten du, bakantzak baino hobeki da, spezial da, eta bide hori. Benti Santiago bat, bai, hemen Camino Frances, eta gero Camino Norte, eta Portugaleko ere baina dugu, eta puian bele, dementigunat, eta gu badu, antzo hoi urte, bideoetan ibiligera, baita du ibiltzea, konten gira, Done Jakue bideetan, indarra eta poza elkartzen direlakotz, jaun handeriak izan ontsa eta bihar arte.